Google Maps internet bidezko mapen zerbitzariak 20 urte bete ditu. 20 urte bakarrik? Maps da, bizitza hontan indan, invento, na, 20 urte jaren bora nola pasatzean, Konto. Bi hamarkada hauetan aplikazioak paperezko errepide mapak eta GPS gailuak erretiratzea eragin du eta dudarik gabe gizartearen mugikortasuna erabat aldatu du. Honeko txarreko izan du dago. Egia zanik Google Maps egin gabe askotan galdi izan hau, Istorio bitxien protagonista ere izan da duela gutxi gogoratuko duzu Sorian gertatutako hilketa bat argitzeko balio izan zuela Google Mapsek ateratako irudi batek. Bai, jakinean zinen? Bez? Nik ere bezuma. Kasualidad handia ez da derrepende Googleeko kotxea harti pasatzen. Es que este es espero. Zuk ez tekiz noiz pasakoan? Hombre, eta Googlekoak etzun esperoko pertsona bat hildako bat maleteran sartzen. Bueno, hori. Hilean 2000 milioi pertsonak erabiltzen dute. Ez que asko zerrexagoa da mobilak esate izula jun ezkerretiko eskubidea. O kotxen zoa zela paperoi behidatzea. Ez pali maizu gaizki ematen, mobilak? Gu gazizarra gara, ona etorrita batzuetan, mugitzeko. Benetan ez dakit jendeak nola egiten zuten lehenago. Aspaldi geratu ziren atzean, GPS gailu edo paperezko mapak. Ja, eskerendeko zu dena, jartzen zara lekuan eta esaten dizu autobusa, trenak, noiz pasako direzen. Ni ikasi nunako geho basaldu zen. Hau ez tekizu abiltzen. Ez, hau ez. Gizartearen mugikortasuna erabat aldatu du. Ja, gero jendeanak ikusten hori ondo moan da, nik ez esaten ez da hondik ondo. Baina orientazioa danak como el culo, El culo. Jendiak ez dakia orientatzen inunbez, Inopez. Adibidez, jendeari galdetzearena. Ni jarraitzen dut galdetzen, Ni super ondo pastau jentiaz berbet, holan, sarrakin eta hau eta besti eta herrionetan zer da gauna gabe. Noizean behin baina akatsak ere izaten ditu. Nik mapsakin, eta daitut, trailerrak, baserriko bidietatik, gutxienez dozen ardi bat. Esan diezaiotela bestela urnietako baserri honi. Turistak etxe atarian izatearekin nazkatuta kartel informatibo bat jarri zuten. Google Map oker dago. Eta ez da errexagoa mapsea deitzea aizu, barkatu. Hau saldezu ondo jarri, porque hemen jendea galdu itea. Google Maps sortu eta 2 urtera jaio zen Street View. Munduko txoko guztiak kalez kale ikusteko aukera eman ziguna. Mira, hoi da kamera. Ikusi ditut jada, gailu hoiek. Ordutik mundu osoko hainbat polizia ikerketatan erabilgarria izan da. Eta hor, itxasuan zentzio, gorpuz bate bai lago horren barruan. Ba, ala, mateik. Duela gutxi, Sorian gertatutako hilketa bat argitzen lagundu zuen. Joetan pillau con las manos en la masa abajo. A ber, barkatu, ikustezu kotxe hori, tipoa esan, hildakoa sartzen maletean. Ta hori pasazan. Ta hori pasazan. Ostia, entaliak izka suerte txarra Bai. Wow. Irudi batzuk, zeharo bitxiak, ulertezinak zenbait, Batman! barregarriak beste batzuk, edo intimo egiak. Horren beste, non Googleek pixelatuta baditu ere, ezin ditugun albistegi honetan erakutsi. Jende aspertzite egiten. A ber, bino honez orientatzen dizto. Maps o menos?